dezake. Kristalek azala zeharkatu ta zure unibertsoan bira eliptikoaz kometa bakitzaileak bailiran bihotzaren albora noiz iritsiko zain eta nondik ateratzen da barura eta nondik ateratzen da barura eta nondik ateratzen da barura eta nondik irtetzen da. Ezaterik irekin kanpora irtetzeko arriskua dago zeinek daki norbaitera hil dezakezun denak gara desagergarri ta denak aten atzean desagertuko gara belarriak behazu